lehen argazki kamerak zurezko bi kaxa handiz osaturik zeuden. Irudia fokatzeko kaxetako bat bestearen barrualdean irristatu beharra zegoen. Barruko kaxan plaka negatiboak okatzen zen eta kanpokoan objektiboa. Lehen argazki kamera txikia, George Ismanek asmatu zuen mila sortzieun eta larogeita sortzian eun argazki egiten zituen zazpi zentimetroko zabalera zuen negatiboan. Bukatzean, pelikula fabrikara eraman behartzen errebelatzera. Ernest Leitz mikroskopio egileak mila bederatzieun eta hogeita laugarren urtean argazki kamera txiki bat asmatu zuen eta leika izena jarri zion. Urase izan zen hogeita amabost milimetroko doitasunezko lehen argazki kamera. Lehen Reflex SLR argazki kamera, gaur egungoen antzeko azena, mila bederatzieun eta hogeita amaseian agertu zen. Mila bederatzieun eta berrogeita amargarren urtetik aurrera, optiketan izan ziren aurrerapenei eta kameren produkzio etengabekoari esker, hogeita amabost milimetroko pelikulekin lan egiten zuten kamerak nagusitu ziren argazkilaritzaren merkatuan. Mila bederatzieun eta berrogeita sortzigarren urtean, kliskatu eta berehala argazkia errebelatzen zuen argazki kamera asmatu zuten. Polaroid deitzen da. Argazki kamera honek badu ordea arazo bat. Negatiborik egiten ez duenez, nekez egin daitezke argazkiaren bikoizketak. Jarraian ikusiko dituzuen ataletan, argazki kamerak moldez erabiltzeko giltzarrien berri izango duzue. Az